Kaixo lagunok, ongi etorri Klima Faktoriara. Gure 3. saio honetan, musikaren munduan murgilduko gara. Beraz, adi. Baina lehenik eta behin, gauzatxo bat esan nahi dizuet. Eskerrak eman nahi dizkizuegu bihotzez aurreko saioan argazkia bidali zenuten guztioi. Begira, ze guapo bukatu zenuten danak. Eta orain bai, orain musikari buruz arituko gara. Musika edonon dago eta munduko arterik ederrena da. Izan ere, amatxoren sabelean gaudenetik musika sortu eta entzuten dugu. Gainera, zientifikoki egiaztatuta dago musikak onura ugari ekartzen dituela eta gure burmuineko neuronak dantzan jartzen dituela. Eta gure neuronak dantzan jartzeko, Barakaldoko lagun ezberdinak bildu nahi izan ditugu gaurkoan. Barakaldoko udal musika banda. Rontegi eskolako lagunak, Kristina Arriaga Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslearekin batera, sound painting eder bat egingo dutenak. Iranzu eta Laize MC musika urbanoa zelan egiten den erakusten. Eta ezagutu Barakaldo programa ere ezagutzeko aukera izango duzue, bertan ere musika lantzen dute. Prest zaudete? Aurrera, hasiera emango diogu gaurko saioari. Oso ondo pasa! Ezagutu Barakaldo da Barakaldoko udalaren hezkuntza programa bat, duela 20 urte baino gehiago hasi zen, eta bere helburu nagusia izan zen Barakaldoko ikasleengan beraien historia, beraien herria, kultura, ingurumena, natura ezagutaraztea. Aste osoko programa bat da, ostegun egiten dugu talde bakoitzarekin, eta euskara erabiltzen dugu ardatz bezala guzti hori lantzeko, egin behar diren egokitzapenekin. Ezagutu Barakaldon egiten dugu aste osoan zehar egun bakoitza eskaintzen diogu gai bati. Orduan astelehenean naturaren eguna egiten dugu eta Errekatxo ingurura Kastainos ibaiaren ibarra lantzen dugu, bertan ura, paisaia, airea eta bar ikertuz. Asteartean historiaren eguna denez, joaten gara Kadagua ibaiaren ibarrera eta bertan ikusten ditugu Barakaldoko elementu zaharrenetako batzuk eta bertatik bertara ezagutzen ditugu. Asteazkena izaten da udal zerbitzuen eguna edo kulturaren eguna aurten egokitu behar izan dugulako eta bertan egin ditugun ekintzen artean egon dira batetik rap tailer bat, euskerazko rap tailer bat eta ondoren Alazipo musika eskolan egin dugun gorputz perkusio saioa, txalaparta saioa eta eguna bukatzeko zirkodomoan egin ditugun ekintzak. Orduan bada modu bat Barakaldoko ikaslek ere beraien inguruan ze baliabide dituzten ezagutzeko eta horiek gertutik ikusteko eta interesa pizteko. Ostegunean joaten gara meatzaritzaren historia ezagutzera, Gallartea ingurura eta Trapagaranera eta ostirala errepaso moduan erabiltzen dugu pixka guztia asentatzeko. Barakaldoko ikasleek oso ondo hartzen dute programa, oso gogoz joaten garenean aurkezpen egitera, ze gainera bada urte asko daramatzan programa bat, zentroek ere ezagutzen dute eta barneratuta daukate programaren funtzionamendua eta oso parte hartzailea denez eta beraiek klasean ikasten dutena beste modu batean ikasten dutenez gurekin, normalean ilusio handierekin egiten dute.
eskerrik asko, Akirik Artean, a Cateón, por venir a visitarnos en esta sede provisional de la Banda Municipal de Música de Baracaldo, que con motivo de la pandemia pues hemos tenido que trasladar nuestra sala de ensayo y nuestro trabajo de ensayo colectivo a Campo Amor, porque por motivos de la pandemia la sala tradicional de ensayo de la banda, que está ubicada en el edificio que compartimos con el Conservatorio de Música, pues no la hemos podido adecuar lo suficiente para tener la normativa de seguridad que debemos cumplir, de distancia, etcétera, etcétera. Mira, la rutina de la banda es muy interesante y muy laboriosa a la vez, ¿no? Porque detrás de un concierto, cuando el público va y culmina el concierto y termina el concierto con los aplausos del público, felizmente con los aplausos del público, pues antes de todo eso hay un proceso muy laborioso, efectivamente. El trabajo de ensayos, que es fundamental, es básico para poder presentar las obras en unas condiciones adecuadas. El trabajo de ensayo colectivo, el estudio individual que tiene que hacer cada músico previo al trabajo colectivo, no solo los músicos, sino la dirección de la banda, la asistente a la dirección de la banda, Gemma Chani, que es la que se encarga de recopilar todo el repertorio, de ponerlo en las condiciones adecuadas para que luego los músicos lo puedan estudiar. Y previa y paralelamente a todo eso hay que estar en contacto con las salas de concierto, con el Teatro Baracaldo, con los técnicos del teatro, con los técnicos que van a sonorizar en la calle, con el área de cultura para trabajar todo el tema administrativo. Es decir, que es muy laborioso, muy costoso a nivel administrativo, me refiero, no económico, lógicamente, que tiene el coste que tiene, pero sobre todo muy laborioso. Para un poco suplir de alguna manera simbólicamente esta ausencia de niños con el contacto con la banda de música, este año hemos elaborado una serie de vídeos didácticos, una serie de píldoras para todos los cursos que ya se han entregado recientemente a todos los colegios, y para seguir un poco la continuidad del contacto entre banda de música, contenidos didácticos y los colegios, los escolares de Baracaldo. Bien, pues yo creo que Alberto ya lo ha dicho todo. Estamos encantados de hacer música para Baracaldo. Hacemos música, no lo olvidemos, para todos los públicos, con todos los repertorios habidos y por haber, para todos los gustos. Y en todas las ubicaciones posibles donde el espacio nos lo permita. Animaos todos a vivir de la música, que Baracaldo es un pueblo muy musical, que tenemos un potencial muy grande y que hay que sacarle partido. Yo creo que entre todas y todos lo podemos hacer. Anima zaitezten, musika osatzera, merezi dueta. Y arrancamos, ¿entiendes? Kaixo guztioi, imagen... Ay, barkatu. Vengo, no, venga. No, así no puede ser. Mundu... ¿Hacéis claqueta o algo? ¡Ay, Jesús, qué difícil! No te estoy robando la cartera, ¿sabes? Vale, pero lo echamos. No hay no. ¡Aurrera música! Ahora sí.
Kaixo, ongi etorri 3. saiora. Bueno, aste honetan, behitu nor daukagun hemen. Aizo! Laiz MC! Bueno, pentsatu dut bera ekartzea ona, pasaden bideoan, azkenean Arkaitz eta biok gara haren dantzariak. Orduan, ekartzea the main artist, no? Orduan, bueno, zer, goaz ere estudiara? Bai, joan gara estudiara eta erakutsiko dizuet nola lan egiten dudan. Bueno, Hau da gikalartean, ikusten da. Hau da gure espazio kreatiboa edo non disiplina ezberdinak lantzen ditugu, ez? Eta musika, horitako bat da. Sartu. Bueno, hau da, bai, gure espazio. Nik uste duan, ez daukagu, lasai egoteko leku bat, buruak irakurtzeko, pritu gure kamarak grabatzeko, eta hau izanentzateko platoa, ez egoten duzela. zelako nivela, ez? Bai, polita dago, bai. Eta hemen daukagu estudioa edo. Da profesional. Bai, musika sortzen dugu, aurreika tamen. Zu hemen grabatzen duzu? Bai, batzutan bai, mikro horretan. Baina, bueno, hau plan frogak egiteko eta gero ja grabatzeko plan proba gorkarekin jaten nahi bere estudioan. Gorka da beste laguntzailea, ez? DJ-a. DJ eta produktorea eta... Supermajo Gorka. Eta hau da, pizkat lan egiten dugun lekua eta hori. Bueno, orain primizian utziko digu bere abesti berriaren basea. Bai, bueno, instrumentala entzungo dugu, porque oraindik letra ez dago oran jarrita, baina... Eta hori zango nintzateka berakutsi ditu espazio eta hori. Eta hori zango nintzateke. Eta hori, ni oraindik programa ez dakit oso ondo erabiltzen, osea ikasten ari naiz eta hori, baina, poliki jaten naiz ja rapatzen. Orain egingo digu demostrazio txiki bat, bera abesten, nola egiten duten, benetako artistek grabatzerakoan eta rapeatzean eta hori, así que ikusko dugu. Eta egingo froga bat, ikusteko nola grabatzen den abesti bat. Eta, egiten dugun lehenengo gauza da, instrumentala aukeratu, eta pista honetan jartzen dugu, audio jartzen duena. Eta, aukitzen dugu pizka bat. Nik azten nabil oraindik, osea... Eta gero prestatu behar dugu mikroa, grabatzeko ahotsak, hau jartzen dugu, eta egingo dugu froga bat, nola geratzen den. Kendu behar du musukoa, porque abesteko bestela, alienak etortzen dira. Barakatik, zerudea, musika kontziente antifascista, banatzen duguna zerika modioa da, letra matzino ritmo basatia, nik badakizu badakizula, doinu aldatzen ezabatzen zentzua, zertzen mezua, guri besteak berri zaizkigula, hasi da, neskatila gorkarekin batera torri bai dira, Laiz MC, dana begira, soinu berria, jeldu dira, dasteak dantzan ematen bizia, mundu guztia mugitzen gerria, hau da eraki duguna berria, herria da kultura da herria. Dale! Eta, arrela gara. Oso ondo, zindu txalotu. Bai, eta saiatu nahi duzu probatzen, grabatzera. Ez dakit, Ainatuko ez dara, venga, bai. Jarriko izuz katana hori, Bueno, zula. Bai. Ea, nola... Katana Laiz MC berria. Vale, YouTubeen prest. Vale. Yes. Ahora que viene el estribillo. Oso ondo! Oso ondo! Zelan esperientzia. Presio handigia. Bai. Orduan, mejor me dedico al baile, bai? Bueno, orain prestatu dut jokutxo bat, berantzako, zuentzako, eta dituzu 30 segundu
erantzun behar diazu bai ala ez, eta dira, uste dut, 4 galdera. Vale. Orduan, prest zaude? Bai, prest. 3, 2, 1. Musika zaharra ala berria? Biak. Kotxean entzuteko abesti bat? Lizunkeri, nizuritasuneri. Reggaetoia bai ala ez? Reggaetoia bai. Copyright ala copyleft? Copyleft. Eta norbaitekin abestu beharko bazenu, Norekin? Eszenatokian konpartitu momentu horiek. Ez dakit norekin. Badial. Dale, a tope! Eta, denbora! Bueno, agur! Eskerrik asko. Hala. Pasen. Agur! Kaixo, Yolanda Perez naiz, Frontegiko zuzendaria eta ongi etorri gure eskolara. Urtero ikasturteko palanan islatzen dugun moduan, gure eskolan lortu nahi duguna hauxe da. Euskararen erabilera indartzea, gaitasun digitala sustatzea, eta aurten adibidez, maila aurreratua lortu dugu, eta beste alde batetik elkar bizitza. Arlo horretan, guztiok parte hartu behar dugu. Ongi etorri Rontegi eskolara. Gaur sound painting saio bat prestatu dizuegu. Musika gaur saio honetako gaia zenez, saiatu gara euskal kanta bat hartuta, antzerkia, bertsolaritza eta hainbat elementu uztartzen. Sound paintinga zer den eta zergatik aukeratu dugun. Zer den gero Kristina Arriagak azalduko dizue, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Baina, zergatik aukeratu dugun, aurten oso egoera berezian etorri ginen eskolara, pandemiarekin, orain arte musika gelan egiten genituen hainbat gauza ezin genituen egin, txirola ezin genuen jo, musika gelara bertara ezin ginen joan hasiera baten, musika tresnak erabiltzen genituen gero banan nezitatu behar ziren, orduan erabaki bat hartu behar zen. Eta sound paintinga, ikusi genuen oso tresna potentea zela, nolabait dana lantzeko. Ni etorri nahi sound painting praktikatzera Rontegiko eskolakoekin, oso pozik, gustokoa dudalako, elkarrekin lan egitea eta sound painting bereziki egitea. Sound painting ezagutu nuen orain dela 4 urte uste dut, eta Bilboko Hezkuntza Fakultatean egin ditugu hainbat saio, multidisciplinarrak ere bai, beste eskola batzuekin, musika eskola batzuekin ere bai, eta pentsatzen du oso hizkuntza eta oso proposamen interesgarria dela. Hasi zenetik orain dela, nik uste dute hasi zela orain dela 40 urte edo, eta asmatu ditu 1000 eta piku gestu. Guk ez ditu beste lantzen, eta ez da bakarrik gestuak lantzea, baizik eta ikusten digu, ematen digu aukera komunikazio bat izatea momentuan ikasleekin, eta nahiz eta gestuei jarraitu haiek asmatu aldute ze material egin nahi duten. Primeran pasatu dugu, egia da, trimestre honetan beraiek ikasi dute pilo bat, ni beraiekin ere pilo bat ikasi dut. Atera dira rolak aldatu ditugu, beraiek izan dira sonpanterrak ere, batzuk, andereño baino hobeto egiten zuten, orduan asko gozatu dugu, eta, espero duzuen gustoko izatea. Eta amaitzeko, esker bereziak, hau posible egin dutenei, alde batetik zuzendaritza taldea, edozein gauza azaltzen edo gure aldetik aurkezten diegunean beti oneritzia daukagula, bestetik tutorei asko lagundu dutelako, eta esker bereziak Unai Ormatzeari dela eskolako bertsolaria, eta beti dago, prest aliatzen du bai inauterietan, bai kurtso bukaeran, eta oraingo honetan ere bere laguntza eskatu genuen eta noski eduki dugula, eta Kristina Arriaga, Unibertsitateko irakasleari, lehenengo momentuan kontatu nionean buruan geneukana, berehala egonda prest, laguntzeko, eta ideia pilo bat eman dizkigu, eta benetan eskerrik asko guztiei.
Udako solstizioa pasatzen topera, ametsak idatzita zua egitera. Denok parkera edo hondartza batera, zorriak zuak eta kutxo bukaera. Kuarentena amaitu hasi udazkena, baina azkenerako joan da kutxo dena. Kontzertuak ikusi askatu merena, hau porrak azteko modurik onena. Beno lagunok, hau izan da guztia, segi musikaz gozatzen eta hurrengo saiora arte. Agur!